behintzat baratzak antolau eta jende honek baratzetan lan egiteko eta bera esialde garaireko guneek sortzen. Eta bueno, geho horrek emandu behan ibilbide bat eta 2012 urtean hasi ginen kutsu egun egin elkarlan bat eginez, ez izazur, 2012 zan. Eta bueno, hor ja egin duen ja iguaren adinetik egin proiektu zabaldu berreko beste herri guzti ezak, bueno, jende guztientzako zarreri albideatuz batzata. Eta bueno, hasiera lotzakan hasi ginen 2006, jo ja 2012 kontu horrekin ja bai, amabian ideala entzera ziginen eta ja, martxan eta obrak eta dena bukatuta gontziren bimaloko udaberetako. Hori, hori, ja bilek hortik horrean martxan dazkeu. Bueno, ez baratza parke movida hu esango genuke ez, ba, ziren duen indala, ez da, egin dugu bat dut, ez. Zan, ba, kutxa ekogunean, ba, programa bat, ez, ba, nahi zuena bultzatu, ba, Gipuzkoan, ez, ba, udaletxiekin, ba, bizkat aktu eman nien, ez. Odo, funtzien zertzan hau, ba, nahi zuena zan lortu, erdea esaten da huertaz de ozio, ez, ba, azken pinean, ba, baratza txiki batzuk, nun, zeak, jendeak, ez, kasuntan ekoizleak, ez, ba, egukozun baratza txiki bat, normalia izaten dira, 50 metro, 40, ondilenak izango liake 60 metro karratukoak eta hori egiten duena da azken finean, ba bueno, bere etxeako, ez, ba azken finean, ba bueno, ba barazkiak, ez, ba berak, ba era ekologikoan noski, ez? Era ekologikoan ba landu, ez? Oda, idea hortatik abituta, ez, ba bueno, hasi izan ba kutxako gunea udaletxeekin harremanetan, ez? Ba hasi izan eta de hecho ondikan, ez, ba martxan dijoa, ez? Eta pixka, ba, bueno, gu, kimu bat, enpresa bezala izan ginen aukeratuak, ez, ba, bueno, ba, zelezio bat edo ondoren, pixka bat, ba, bueno, ba, kutxeak kogune proiektuun barruan, ba, baratza, herri baratza, ez, o baratza parke deitu zailen bezala, ez, ba, hauek kudeatzen. Esan behar, 2014 hiriki nuzen, ja, fase berri ontatik gen horre, ja, kutxagun egin, lekula, harreman bat, kutxagun egin matezku, ikuskaritza lan egiteko, formazioko, aholkuaritzako, mantenureko laguntza batzuk eta bueno, finantzazioen ba, zati bat emateko baiteko guztiak eta aurre emateko ez. Horain dela hiru urte gutxi gora bera hasi ginela eta hasi nintzela nahi nintzen eta azpetiko parke, baratze parkia hasi zela lan nien, lehen jubilatu otzakan zakaren, terreno bat alkilaute udaletxe, eta hoen pentsa zeben udaletxe ba, onditzi, eta langabezin zabenak eta langabezeti aparte nahi zebenak tarti bali mazon, lursailu batzuk preparazitun izarraizpen. Izarraizpe hortan gaude, momentun 45 partzela daude, eta otzakan beste hainbeste, zoze zer da egizion dira. Hasi ginean, claro, gu pentsatzen genuen, edo, ze jende etorri gora, eta gu esaten genuen, ba, ona etorri goek, jubilaua, eta segurazko ba, ba kapotarra, ez? Hori izan gure lehenengo percepzio hori, ez? Zango genuke, ez? Eta demora ze akutzi dio? Ez ez, justu kontrariko, ez? Azken bila, eta gila da, perfila erritan eta mantentzen da, eta claro, gaur reunien nahi geha, baratza parkezaren da dela ja, amasei, amazazpi herri, eta normalen perfila mantendu egiten da. Da, jende gaztia? Gaztia, 50 urte, 50 urte tarte hortako hori, normalia umiekin, ez? Metxikia azkena, jende gaztea, euskalduna, ez? Eta hori da, ba, esango genuke, ba, eguneko 80 igual, ez? Oda, azerago gure prezesi hori ikusi genuen, ja, ba, kolpetika okerra zen, ez? Hoi da, hiru urte sartu ginen hor, da, bueno, hasi ginen poli-poli gu, neta, nemoen, asko gongo ginen, ba, kaletarrak, ez da? Aukera izgenunak, lurzail baten lana egiteko eta bizi guztien beste pasartarrako beste batzu lurzail da zakenak eta lan zebenak, inbidi imate zeben, da, bueno, aila duzak gugu, garai hau, eta udaletxe eukidu zera bat, idea on bat, lurzail bat eskaintzia, diru gutxiren truke, ba, nahi dugun antzako. Eta onduak, zer gertatzen da? Ba, karo, perfil hortako izatea, esan nahi du azkabela, harremanik ez du lehukidu lurrakin, ez? Askotan,
gehienetan, ez, ba, normalien jendia azten da, eta baratzaileen ba, engantxa egiten da, ez, normala hori da. Baina baita ere, kontuenik gara, ba, beste batzuk aldiz, ba, ba, esaten guen, ja, hau, hau, ni pentsatzen egin torri, azila bota, eta jazta, ez da, ez da hori, ez, azken nire lurra landin, berda, ez. Orduan, badao, hemen, izango nuke, rotazio bat, ez. Dago jende bat, ba, betire, ba, bueno, igual azten dana, da la egiten duna zehatika, bueno, ba, pentsatzen zuelako, ba, bueno, ez berdin zara, ez, baratza. Odoz esan nahi du horrek, ba, betire jende berdina sartzen nahi dara, eta jende, euneko laro eta marra mantendu iten da, baina beste dut, euneko amarra bat esango genuke, aidala betire, ba, otxe hazin, eko laga iten du, eta beste batzuk azten dira, eta hola da. Lehen urtien genuen, da lehen urtien gauze gutxi tomati, zero, hor zoiztetzen dut, ba, porru eta gauze erreza atatzen da, bai. Kalabazin eta, bueno, biharren urtien, tomate gexo, eta beste genero batzuk gexo, eta, bueno, noiz hartu behar dien ikisten beti, ezta. Eta urtean, udera oso ona indu, eta udera ona egin indunez, ba, guztue, iraile, urri oso ona inditu, eta iso ontxe arte, tomate gehon dira, askore ez dira zen tomate, baina, betire, urtien gehuta gehitzen, ezta. Eta beste genero danak ere. Oindala urte beteo gutxixi igual ez, ba, oartu ginean, deke jende asko zehola hondik, azerako ikastar hori indetzuna ez. Odo ingenuna zen, azken finean, ba, azerako ikastar hori berrez errepikatu ingenuna ez. Eta ingenun gaina hori ez, ba, hazi berret jantzat, eta baita ere, ba, ba, irikitea, ba, beste guztintzat. Ego, geure arteko rolluke, bueno, batzuek presaka neun nahi neuken nahizion nube batzakun, eta gozatzie denbora gehizokin ez da, eta, bueno, uste, mundu honetan bizi gala, eta espetin eta leko askotan bezala, bat dana presaka bizi gala, ez da. Kon batza eta presaka hartu, bertza presaka egin erdien nahin, alkarren hitzaitik hori denbora gutxi dake, baina nahiko enuke hori, ez da. Alkarrekiko bakutze esperientziek eta ze erakustie bestie, eta besti guri erakustie behar dakizena, gu dakiuna besti erakustia, eta batizba beteran hori jendik ez da guri erakustia. Eta horrekin, ba, gauze ikisten jutia, eta ez da, ez da, asimaten produzio bat ikistona atatzea, baizik, gaude produzio hon bat atatzea, gauze naturalakin, ekologiku danez, zain lurza jau, eta produktu ekologiku ibiltzik jonez, ba, gauze naturalak jateko modu bitziek gau, eta gaude familizien etxe barren ez. Azken finean, ba, nahi dena da pixka da protagonismo ematea baratza erabiltzen ez baratza ekipia. Horretarako gu zaiotzea pixka, ba, beti da, dinamizatzen ez, da, taldi egiten, eta horretarako ba egiten dio, ba, talde ezberdinak, ez? Ba, duten dio, ba, adibidez, ba, kompostan taldia, non arduratzen dian, ba, jende kopuru bat, ez? Ba, kompostaz, eroten dio mantenu taldia, non, ba, eta dauden eraikinak ez pixka mantentzen zaiatzen dira edo erramintak eta pixka zaitzen, dago komunikazio taldia, ba, zaiatzen dira normalian, ba, bueno, ba, hori ez, ba, ba, bai udaletxekin harremanetan, bai ekogunekin, kasu honetan, kimogatekin gurekin ez, ba, harremanetan nolten, edo behaien artian, ba, pixka, ba, ez, harreman hori, ba, pixka zabaltzen ez. Jendie harremadu zen, interesadak ebenak, lurzail bat lantzie, gazte asko hasi izen die eta utzire bai. Bueno, baina aprobatzi ez da, txarra. Urte bete bat aprobatzi nahi debela, zer resultatu emate zen? Aprobau. Eta ikuste duela lan asko emate joe oesti mehesi, bueno, utzi, baina aprobatzi ni uste mehesi gula danantzako. Hola, ekime bezala, ba, bueno, oso ekime polita da, oso dinamiko esango benuk ez, garaia ditu, ba, normalien garaia hau ja, negua ez, ba, bueno, normala da bezala, ba, bueno, garai bajua izaten da, ez, ba, zeratik, ba, bueno, igual bila ez du launtzen, orduan, ba, bueno, ba, normalien ikusten da ben, ba, mai jende gutxi da bil. Udaran, ez, ba, maiatza ikainan hau, ba, jendez benta duten da, ez, behaien artian antolatzeitu egauza, adibidez, ba, ni badakidamen artean, udara merendola bat, ez, ba, antolatzu behaien artian, da, asko argazki bat zuta oso politiak. Herriaren aurrean, zabaltzeko, zer behaien ere sentitzen dira, geto baten bezala, egon bagalila bezala, okrezpan nago, elkarrekin egin, dagoen dugunan antolatu behar duen, esan, iso jantien antolatu behar duen, urtarako dut gintzen, bertan egon badirela. Eta, produktuak azkei, ez ozerroi, baina, eta, bueno, azkenengo zea bezala, uske gazte jendiei zea bat bihaltze jo, hamen konbite bat eta apustu bat, esan ez, haber, gazte jendire animatzen da, ze, kauze kuriozu bat pasazin zegoen, aziran bat zuen gazte jendirek, azizin lanin, baina jo, ete gutxita, dara galditzizkun, doain ez dago gazti izaten egin, eta, bueno, atik irikita euske bela, eta, bueno, haber apustu nahi erantzute jo. Baina infraestruktura esango nukena, ba,
zaio gehiten aldan, zizago nuke, era simplienien, ez? De hecho, ikusten duzu, ez? Ba, etxolaria azken finean, obretako kaseta batzu pixkat, ez? Okituta, biria, ba, dia, ba, todo uno ekin indakua, leku askotan iba belarra egin ditu, kompostan eremuak dia azken finean, ba, bueno, ba, lau eur egin inda, pixka bat bai zailatu izan gara beti, ez? Ba, bueno, era xumien itia, eta pixkat importantzia jaman lurra, ez? Ba, baratzen. Baki genuen umiekin baratza juten aztie nahi genulako pixket umiek baratza eta bere kontzientzia ezilue lantzi ez. Baita ere ba, naturikin harreman zuzenak enekin zakiteatik. Eta hoxe, ba, azkenin gure helburu hori izan umiek jakitie ba, nundik datozen fruitu eta barazki asko askotan ez dakibelako. Baita hori ikustie ba, gauzak zaindu eta lan horrekin ba, fruituk emate ditula, ez horrek. Eta ordu nazi ginen umiekin, ba, normalin izen emate batekin, baratza juten, eta behaiekin ba, lan zen, ba, landarik landau, ure bota, belar txarrak endu, lurre landu baita ere. Ba, ziren, ekin zau zehaz honin, ba, umiei komenta ginen, da ume batzuk guztu hartu zeben. Azkenin batzu ba, behaien atxitekin, ozea, eta batzan ibiltze izela, eta guztaziko ben. Beste batzu berriz, nola izen emate bazan, ba, gurasuek apuntatzen zeben ba, ekintza hortan. Eta orduan, etortu ezin ditzakiren noa zikustene. Orduan, ba, jun da, etzeben nahi ziten ezerra zehatzi ez, ikintzeik etzeben nahi, eta danetik okitze ginutun. Gero, pasatzen ziguna, za, nola ume bastantekin jute ginen, bi ezitzaile bakarri junda, area jute ginen, da, azte ginen ekintza bat, landare bat landatzen, da, dana nahi debein. Eta landatze hortan, ba, zaion berde den. Umiek, eta orduan impaziente jartzezin, eta ez daki bezaioten, eta jaztezin, ba ez daki zeiten, bestaldea juten, bestie, eta hola zea ginen. Ba, pena horrekin orduan, ba, bueno, erabaki genuen, ba, beste modu batean lugutekan zeikia, lantzia, eta, bueno, ba, irutzezaku, oza, baloratze dugu, baratzan gaxe, lan du merdeula, eta gai politxe dela, beti ertetze dugu. Eta nola jende asko gaur egunen ez daukoen aukera hori ba baratzan inguru ba esautzeko ta hori ba iritsako segi umerdula gai hori lantzea.